Zer uste zenuten, ba? Kakusai bukatu eintzela, ez da pentsatu ere! Gora Kakusai! Kakusaik ez du inoiz amore ematen. Txirri, mirri eta txiribiton desagertu arte behintzat, hemen izango nauzue lagunak. Baldakizue telebista hau zertarako den. Ba, telebista hau ez da barrebuza ikusteko. Ez. Telebista hau beste gauza batetarako da. Txirri, mirri eta txiribiton behin betiko desagertzeko. Izo! Badatoz, hiru ergel horiek. Izo! Gero arte, hemen izango nauzue. Gora Kakusai! Zer dio, txibiton? Hemen usaitxarra dagoela? Ezin eskoa duk, Barakaldon gaudek eta Barakaldon dena esaldegia! Zer, hortik datorrela usaitxarra? Txiribiton, ni pentsar, zetz. Egia esan da? Egia da, Sekulako usaitxarra dario traste honi, Hau zer den? Hau izango duk, Euskal Telebistan, barrebusan apaingarri jarri duen eskultura moderno horietako bat. Bai, hoiz izango da, Ziurezki, hau izango da, artista handi batek egindako eskultura horietako bat. Nik asko dakito horietaz, Seguru. Azken orduko albistea. Gaur, sendagile famatu batek egingo digu bizita Barakaldarroi. Guk ez dugu sendagile behar, xano gaude eta... Mokolov doktorea izango da gaur Barakaldon. Sendagile famatu honek, mutuei hitz egiteko gaitasuna itzultzen dielako lortu du fama handia. Esaten dutenez, 5 minututan lehen hitzik egiten ez zuena berritxu utz bihurtzen du. Eta gainera, ez du dirurik eskatzen. Txibiton, entzun alduk? Mutuei mintzamena itzultzen ziek? Mokolov doktoreak gainera izugarrizko gitartekoak eskaintzen dizki, bere kontsultatik pasatzen direnei. Zer, txiribito? Oraintxe arte, mirri eta txiribiton. Agur. Agur. Nork agurtu baitu? Nola zuazte, mirri eta txiribito? Txirri. Zer? Kaso egin Barakaldarrei. Arratsalde on denoi! Nola zuazte, mirri eta txiribito? Gaur, sorpresatxo bat diago iretzat. Gaurtik aurrera, txiribitonek nahi duen guztia adirazi ahal izango dik. Orain ere nahi duen guztia dirazten du. Labolio, baina Mokolov doktorearen laguntzari esker, hemendik aurrera, bozinaren laguntzari gabe.
ulertzen dut, hau jolas bada. Baizue, ni ere egundoko gogoak ekarri ditut jolasean jarduteko eta kantatzeko. Beraz, lehen da bizi, kantu bat egingo dugu, eta gero ondoren zuen jolas berri hori egingo dugu. Nahi duzue? Honek ez du pitorik ulertzen. Tira, egin desagoa kantua eta gerokoa. Jolasean, ze arraio! Jolasean zehar raio ikaste baino nahiago. Arrapaketa jokua behar dugu prestatu, lagun atzetik segika alde egiten saiatu, tentatu, zuk ezen zarrapatu. Jolasean zehar raio ikaste baino nahiago. Buleketan ibiltzeko presto aurreta gazte, bate kontatu artean ondo gorde zaitezte, aparte, segi fallo egin arte. Jolasean zehar raio ikaste baino nahiago. Lukainkak izan zintzilik, baina lujostalari, eskukope azkar batez zure aldera ekarri, etorri, lagun unganak horri. Jolasean zehar raio ikaste baino nahiago. Arri txapala lurrean hortxe duzu erronka, laukiz lauki eramaten saiatu ostikoka, txingoka, hanka bakarrez joka. Jolasean zehar raio ikaste baino nahiago. Norbait jarri konkortuta soina etzan xamarra, besteok hankazabalik gainez pasa beharra, baldarra, makurtzazu bizkarra. Jolasean zehar raio ikaste baino nahiago. Soka luzea hartuta salto egitera gatoz, berdin dio hankazuzen oker luze edo motz, 1, 2, ai Maria kaskamotz. Leste dico xiko xue txiribito. Maglaf. Txirri? Agur, mokolobe ganagoaz. Agur. Kaixo lagunok, arratsaldon, Txirri. Kaixo itxia, arratza. Bakarrik utzi zaituzte, asarretu gine altzarete. Ez, baina ez dakit nora joan diren, egiten? Tira, denaren Txirri hemen, gaur dutxatu altzara. Egunero bezala, ixiar, bainoski. Ez dakipa sekulako kiratxa dago hemen. Dena den, kontu horiek alde batetara utzi eta beste kontu harrigarri eta sinestezinak ekartzen dituen lagun bati egingo diogu dei, hartaka kiratx guziak alde egingo dut eta. Egia da, etor da bila, txan! Beno, arratsaldeon. Arratsaldeon ere de abrutxo maitiak. Beno, zozer ingo dugu, ez? Bai. Bueno, dakizuten ez, barrebusa programa, jende asko osatzen dugu. Batzuk, aurpegi ematen dugu. Baina beste askok, gehienak esango nuke, atzian daude, lanian isil-isilik, denok programa honetaz gozatzeko. Eta bereziki, gaurko programa, buelta eman nahi diot. Beitu, horratzian 3 lagun ditugu. Soinu teknikalaria dia. Beraiek arduratzen dia, mikrofonak ondo ibiltzea, eta denak gure etxetara iristea, doktore. Badakit ez ditela barkatuko, baina broma txiki bat egingo du. Berak,
egunero nitaz txantxa egiten nahi da, eta gaur paperak aldatuko ditugu. Juanma, mesedez, etorriko altzea, txalo bero bat! Juanma, soinu teknikalaria! Hauro! Arratxaldeon. Eseri betxo, bai. Magia oso erresa dala. Hain magoak nola bizitzen zarete. Bueno, eskarrik asko, Nuri. Oain, gaur, paperak aldatuko ditugu. Oida. Txoin. Prest? Prest? Itxura, doktore? Bai? Ba, bat. Bi? Eta? Aurrera. Eskerrik asko, eta bai, Juanma, lanea, ikusi altzu, ez? Benetan txalo bero bat, hau izan da sorpresa. Eskerrik asko. Bueno, Barakaldo, Euskal Herria, urrengo arte, agur, gora bietzak, agur! Eta txofer, betiko gixan, gidari, txiribiton. Zatozte bada.
Arratsaldean eta ongi etorri. Kaixo, zatozte. Agur Txiribiton. Kaixo lagunak, zer moduz, hemen ditugu Aingeru eta Koldo. Kaixo Aingeru, zer moduz? Ondo. Ondo zaude, ikusten dut lagun pila etorri direla ona zu ikustera, Konturatzen zara? Mira, Aingeru, nik ez dakit badakizun, eta ez dakit gure barrebusa maiz ikusten duzun, pentsatzen dut baietz. Badakizu musika oso importantea dela gure saio honetan, eta dantza egite asko gustatzen zaigula, taldeak eduki izan ditugula hemen jotzen, eta besten musika eta gure denak lantzen ditugula. Eta nik jakin nahiko nuke, Aingeruri, ze musika gustatzen zaion? La oreja de Van Gogh. Ah? La oreja de Van Gogh gustatzen zaio Aingeruri, eta aitari ze gustatzen zaio? Kortatu. Kortatu gustatzen zaizu zuri? Bai. Eta ze ba, kortatu? Zeba, bueno, nire garaietan oso ona ziren. Bai, ez da? Martxa asko. Bai, talde polita zen. Bueno, nik gauza bat esan nahi dizuet. Ongi etorri, eta jende honen txaloa zuentzako. Kaixo, hemen ditugu Nerea eta Ines. Bikote berdea osatzen dute beraiek. Eta Aingeruri galdetu diodan gixan, Nerea, zuri musika gustatzen altzaizu? Bai. Normalean jende gehiengoari gustatzen zaio. Nik pertsona bakarra ezagutu dut, eta gaina Iruñeakoa zen, eta musika entzute etzuena ez zitzaion gustatzen. Baina hori ere gertatzen da. Eta zuri ze talde gustatzen zaizu? Ze musika edo ze talde? Ez dakit taldea, baina niri tituloa Maritxu. Maritxu kanta gustatzen zaizu? Ongi. Eta zure amari baldakizu zer gustatzen zaion? Bai. Denak, baina gehien gustatzen zaiona Oskorri. Ara? Bueno, normala, Barakaldokoa izan da, haiek gogoratu izan dira bertako jendearekin, Bueno, oso ongi deritzot. Ongi pasazazuela eta ongi etorri zuek ere. Eskerrik asko. Arratsaldeon, Andima jauna eta Mari Jose dituzu hemen talde arrexeko partaide. Andima, ni jakin nahi nuke lehendabiziko aldia da izen hori entzuten dudala. Eta zuri zergatik jarri zizuten izen hori, edo nondik dator edo ze arrasto jarra dituz jarri zizuten izen hori? Idazle baten izena da. Idazle bizkaitar baten izena? Bai. Ara. Gauza asko ikasten dugu guk hemen barrebusan. Eta zuri musika gustatzen zaizu? Bai. Ze musika duzu gogoko? Gozategi. Eta amari ze gustatzen zaio? La oreja de Van Gogh. Ara, oreja eta oreja hemen beste konturik ez dugu. Bueno, gaurkoan ez dakit zer jarriko dizugun, baina musikarik izango da, ongi etorri zuei ere, tatxala handi bat. Zatoz, Andima, zatoz. Eseriko gara, baina geroxio, orain, esan dugu, musika zaleak garela, eta gure saio honetako tarte honek ere badu bere doinua, badu bere musika, eta kantuan ez, oso zaila baita letra, txikitxokoko letra, baina dantzan jarriko zaituztegu. Beraz, egin ditzagun beroketariketak, altxa guztiak, altxa, goikoak, bekoak, eta etxeko lagunak ere, eta egin ditzagun beroketariketak. Txikitxoko, txikitxoko, txikitxoko. Eta lehen da biziko probarekin hasiko gara. Proba honek uztai jaurtiketa du izena. Gure lagun hauek kono horretan sartu beharko dituzte uztaiak. Eta Koldo hasteko irrikitan dagoenez, arrezazu zure lekua. Eta bota, ia zema sartzen dituz, mai hortik, bertatik. Haupa, Koldo! Xua pixkat! Epa! Ba! Oso ongi, Koldo! Haupa, Inez! Gertu ibili da, Oso ondo, Inez! Epa! Dotore, txara handi bat! Eta orain zu, Mari Jose! Animo! Ui! Xua pixkat! Bueno! Oso ongi! Txala handi bat! Bueno, puntuak banatu behar ditut kasu honetan, bikote arrexak ez du sorterik izan, ez da erreza gero, hori egitea. Eta
0 kilometro emango dizkiogu, eta txalo bat daizue, Eta ziur naiz Barakaldoko begirik politenak dituen gizona dela hau. Honek, kilometro bat lortu du. Koldo Kalegila bikote horiak. Eta 2 kilometro, emakume hemen izugarrizko abileziekin ustaia jortikitzen jarri den, bikote berdearen zat. Eta lehendabiziko probaren ostean normalean bigarren etorri hoi da. Eta bigarren probak adi entzun du izena. Horretarako, guk badugu musiko kaskar bat, ola, nahiko ez du osongi jotzen baino. Buru ateratzen duen hori, datorrela Furunda! Bueno, konfiantza dago eta olako gauzak esan ditzaket, baina bikain jotzen du eta musiko aparta da bera. Aitorrek gaurkoan abesti bat joko digu, eta hemen entzuten dauden hauek adi egon beharko dute abestiari buruzko galdera egingo baitiegu. Nahi duzunean zer abestu behar duzu, Aitor? Nik uste dut hemen denek ezagutuko dutela. Ezagutzen alduzue Egunda Santi Mamina abestia? Eta zuek ezagutzen alduzue? Ui, erdizka, adi egon, galderak horri buruzkoak izango dira, eta nahi duzunean, Aitor, aurrera. Egunda Santi Mamina, benetan egun samina, goiko zeruak gorde dezala, luzaro geure anima, esanen dizut egia, hau ez da usategia, erroi artean izan nintzaden, benetan ausartegia. Beno! Mari Jose, zer moduz? Urduri. Ia. Badoaz galderak, Erne, zer esaten dizut? Esaten dizut. Benetan dela egun samina? Ez, egia zen erantzuna kaskarrekoa. Beno, bigarren galdera. Hau zer ez da? Usategia. Usategia, oso ongi, txalo hondi bat. Jarrai dezagun bat. Egunda Santi Mamina, benetan egun samina, goiko zeruak gorde dezala, luzaro geure anima, kantatu zuen oilarrak, argitzen dira belarrak, ageda gure martiriari, moztu zizkaten bularrak. Nik bizarrak zalakuan eta... Bueno, entzun, Inés, zerk kantatu zuen? Oilarrak. Oilarrak kantatu zuen, oso ongi! Eta zer argitzen dira? Belarrak? Bai, oso ondo! Bikain. Bueno, Koldo, entzun, Badoazta. Egunda Santi Mamina, benetan egun samina, goiko zeruak gorde dezala, luzaro geure anima, eman zaidazu bihotza eta ken berriz nahi gabeak, esan noiz garen izanen gure, etorkizunen jabeak. Bai, Koldo, zer moduz? Badoaz galderak, lehen bailen. Eman zaidazu zer? Bihotza. Eman zaidazu bihotza oso ongi. Eta ken berriz zer? Zer kendu? Ez dakizu? Samina. Nahi gabeak zen, justu bilizara, kaskarreko amaiozu. Aita txori, kanka, eman. Horrela, oso ongi.
Bueno, Aitor, eskerrik asko zure laguntzagatik, eta banatu ditzadan puntuak, kilometroa kasu honetan. Bikote horiari kilometro bat emango diot, bat asmatu duelako. Txalo! Kilometro bat ere bikote arroxari, eta 2 kilometro bikote berdeari. Goazen ba, 3. probarekin. 3. probak, kandelez, globoak lehertu du izena. Eta prestatu itzazu, kandelak eta txapelak, eta horretarako behar diran tramankulu guztiak. Eta esan bezala, aurrek kandelak eusten dituzten bitartean, helduek kandelez, globo hauetxek lehertu beharko dituzte. Prest direnean, zuen lekuak hartu, pospoloak poltsikuan baldin eta sua itzaltzen bada ere, eta hartu zuen lekuak. Beno, badenok prest altzaudete? Prest? Ia ba. 1, 2, eta ekin! Animatu zuen jente hau! Merezi dut eta! Apa, ia, lertu dute lehendabiziko globoa. Eta 3. falta dute. Ia nork egiten duen lehenik. Osongi! Nahikoa da! Bikain! Bueno, oraingo honetan lehendabiziko bikote arroxeko parteideak heldu zaizkigu, 2. Zu, gure gaurko gizona bikote horia, eta 3. berdea. Beraz, 0 kilometro kasu honetan bikote berdearen zat, eta txalo bat. Kilometro bat bikote horiaren zat, eta 2 kilometro bikote arroxaren zat. Eseri zaitezte, mesedez. Bueno, gure gaurko lehiakideak izarditan jarri baditugu ere, heldu gara bukaerara eta denak oraindik bizirik daude behintzat. Ikusi dezagun markagailua nola geratu den, kasu honetan 3 kilometro bikote horiak, 3 kilometro bikote arroxak, eta 4 kilometro bikote berdeak. Beraz gaurko irabazak beraie dira, zatozte denak, zatozte! Etorri, sariak hartu behar dituguta. Dira gure lagunak sariekin, barrezale txartelak oroigarriak, liburuak, kontaktuak, eta bikote berdeak, asteburua pasari izango du, eroski bidaien bidez, nekazal turismo batean Euskal Herriko edozein lekutan, aizue. Ziar! Sorpresa mundu guztiaren zatek eukere saria badugulako, Abai? Bai, gaurtik aurrera, Txiribiton berria esagutuko duzue. Zer egin behar du ba? Mokolov doktoriarekin ordua lortu dugulako. Tabagoaz, Ongi. Bueno, ikusiko dugu. Lagunak eskerrik asko torri zaretelako, eta nahi duzuten arte, bitartean oso zoriontsu izan zaiteztela. Agur! Aitorrek doinuak joango zarete. Hemen da, kale jira batez. Nortzuk sartuko dira, hemendik pixka batea, kakuzaik prestatu dien trampan bete-betean erortzera. Txirri-mirri eta txiribiton, 3 payaso kaiku eta ergel horiek. Gaurtik aurrera, akabo! Eta kontu bat esango dizuet. Zuek, isilik! Gaur ezin dut utzik egin. Nire atzaparrekin harrapatuko ditut eta nire makinen eskuetan eroriko dira. Badatoz! Gora kakusai, gora ni! Ia,
Kaixo, Mokordov. Mokolov, mesedez. Mokordov esaten nuen usainaren gatik. Zuek payaso famatuak izango zarete noski, Mirri eta Txiribiton. Horixe! Aizu, Kataplov, nire lagun potoloa, mutua da ezin du hitz egin. Eta nahi genuke hitz egin alizatea. Posible alda? Bai, noski. Zer egin behar da Txiribiton sendatzeko? Oso erreza da. 3 aulki horietako baten eseri, itxaron pixka bat, eta kitxo, 6 hizkuntzatan hitz egin nahi du Txiribitonek. Euskaraz, italieraz, ala ingeleraz. Azteko, euskaraz. Oso ongi, Txiribiton, ikusiko duzu ze euskara polita hitz egingo duen Txiribitonek. Importez bazaizu, arratiako euskara, oso polita. Oso ondo. Aizu, Mirri, nire asmazioak hizkuntzak ikasteko ere balio du. Ez alduzu nahi ingeleraz ikasi. Ojo, nik inglesez badakita ederraki asko gainera, Speaking txorin urdoi, speaking sandwich, Ba, italieraz, orduan. Italieraz! Andiamo tutti urruti! Oso ondo, horrelaxe. Horrelaxe. Bonasera. Oso ondo, horrelaxe, eta baita ere horrelaxe. Ara ze hizkuntza politak hitz egingo duten Mirrik eta Txiribitonek. Eta oraintxe betirako bukatu da Txiribitonen bozina. Eta orain, zuekin, Txiribiton berria. Kaixo, Txiribiton, zer moduz? Gustatzen alzaizue Txiribiton berria. Eta orain, zuekin, Mirri berria. Zer moduz, Mirri? Gustatzen alzaizue Mirri berria? Ba, lagunak hauek dira betirako Mirri astoa eta Txiribiton behia. Ilzero! Eseri hor, zuek hemen geldituko zarete, ondo lotuta, eta nik Txirrirekin zer egin pentsatu behar dut. No sartuko ziren Mirri eta Mokolov doktorea eta usain txarrau. Berriro ere kakusainek engainatu ditu bi hauek.
usain! Hemen txerri usaia dago. Ta non egon daiteke kakusain? Zakarrontzian! Ha! Akabo gure kakusain! Ikusiko du orain horrek. Akabo kakusain! Ez didazu esan hemen zegoela? Bestean? Orain ikusiko du horrek. Akabo kakusain! Hemen ere ez dago. Badakiz zer egingo dudan. Barrenen begiratuko dut. Esan dizuet! Akabo hiru payaso ergel eta kaikuak nirekin batera. Bat! Bi! Eta hiru! Horrela ez da inolaz ere hemendik aterako. Gora kakusai! Gora kakusai eta gora supertxirri! Ez. Horra hor, gorotz izpiak! Ezin da. Horra hor, gorotz! Xo! Bai. Zaude pixka bat. Zuretzat da, kakusain. Zure fan bat. Eseri lasai. Fan bat? Ze poza? Fan bat? Nor zara? Zer nahi duzu? Orain ikusiko du kakusainek. Gora supertxirri! Gora supertxirri! Eta orain, Mirri eta Txiribiton, aske zaudete! Gora supertxirri! Gora Mirri eta Mirritarrak! Txiribiton ezin duk itzegin, Txirri! Zer? Xeabili pijama jantzita. Historia luze bada, baina gerosiago kontatuko dizuet. Orain Mirri eta Txiribiton, begire ezazue zuen atzean, ara non dagoen kakusain! Kakusain! Txirri! Eta zer egingo diogu orain kakusain ardiari? Honena, hartzain on bat aurkitzea, ez da? Bueno, lagunok, ez dakit zuei, baina gure lagun askori etzaio ahazten, gure barrebusarekin eta eroski bidaiekin Eurodisneyra joateko aukera duela. Adibidez, begira ze barrekita bidali digun. Aiora Urbieta Eizagirrek bertan olerkiak, txisteak, bertsoak, asmakizunak, hitz jokoak, eta abar eta marrazkiak ikusten zen lan pila bidali digun neskadonek. Bueno, horrelako gauzak nahi ditugu zuen gauzatxoak, eta adibidez, gauza bat egingo dugu, hemen eskuetan badut bere olerkietako bat, eta joko bat egingo dugu. Nik
barrebusak esaten dudan aldiro, zuek rin, ran, ron esango duzue. Ongi? Ja, egin dezagun proba. Barrebusak, rin, ran, ron. Ongi da, baulerki irakurriko dut. Barrebusak, rin, ran, ron. Azeleratu ezinik dabil txiribiton. Barrebusak, rin, ran, ron. Gure mirri barrebusetik erori da pon. Barrebusak, rin, ran, ron. Aurrera doaz gure adiskide txirri isi hartxan, eta lagun potolon ez ala politia, txalo bat neskatu honentzako. Bazuek ere zuen lanak bidali diezazkigukezue, ez hemen irakurtzagati bakarrik ez, Euro Disneyrako bidaia irabazi dezakezuelako. Nola bidali berdu zuen? 9. postakutxa, 20.080 Donostiara. Parte hartu nahi baduzu behintzat bidali, eta zorte hon, eta orain beste zozketa batera egin behar dugu. Gure txirrista txingoak zozketatu behar ditugu. Txartelak eskuetan aldituzu, Ja ikusi? Oso ongi. Bueno, badatorrela gaur gure laguntzaile izango den, Nerea. Kaixo, Nerea. Bueno, atera itzazu, 2 zenbaki. Ian hori egokitzen zaion. 0. 10-kotan, 8. Eta 1-kotan, 0. Beraz, 80 zenbakiaren jabea hurbildu da tita batean. Atera beste zenbaki bat, Nerea. 0. 7. Eta 9. 79 da zenbakia, bigarrena. 79 eta 80. 2 zenbaki horien jabeak datuzela. Bueno, mentugu lehen da bizikoa, bigarrena ere, Nerea, eskerrik asko zure laguntzagatik, mila esker, txalo bat Nereari, eta patineteak nahi ditugu. Ja, dantza ingo dugu, dantza ingo dugu. Ja, pixka bat, ipurdi emoitu pixka. Oi, ze ondo. Kaixo, arratsaldeon. Suabe, baina sugerente iten duzu dantza, Nola duzu izenazuk? Asier Brun. Asier, izena duzu? Eta nongoa zara? Portugaletekoa. Portugaleteko batek barakaldotar batik kendu dio patinetea. Zein ongi ez da? Bai. Eta zein gustatzen zaizu, oi edo oi? Hau, martzazu, eta ibili Portugaleten gora eta bera. Oso ongi, eta zu nortzaitugu? Janire. Janire, zu nongoa zara? Barakaldo. Eta zuri dantza egitea zaizu gustatzen? Bai. Bai, egintzazu pixkat, musika pixka bat altatu. Bio, egin dantza pixkat. Ui, lotxatu egiten da bartu patinetea, eta gozazatu, eta gogoratu gutaz, ibiltzen zarenean gainean, bale? Bai. Bueno, muxu bat emango diazu? Eta zuk emango diazu muxu? Bueno, agur lagunak! Ondorengo lagun hauek gure barrebuseko kuadrilla berezi bat osatzen dute. Eta bertako buru aitapuntekoa dela esango nukenik. Batzutan tximu batekin etortzen da, beste batzutan ahate batekin. Arbel batekin etorri izan du da, eta makina bat gauzekin, ahate batekin, eta abar. Gaurkoan ez dakit zer ekarriko duen, baina datorrela, Elbi! Elbi, baina zer duzu? Arratsaldeon, Itziar. Arratsaldeon? Ba, begira, zerbait sartu zain ere oinetakoan, eta haze min ematen didan. Ba, xeri zaite? Momentu txobat izango da, parkatu, Bai, gizona? Ai, txempizka bat. Eta zer ibilizara ba? Ba, gaur goizean mendira ju naiz. Mendira? Bai, eta... Ara? Ez daki ze izango den, txempizka bat, Bai. Segurazki, harri edo lako zerbait izango dela, a ber. Harrin bat edo... Ez da posible. Zer? Ez da posible. Baina... Hori da, harripuska hori? Bai, harripuska, baina gorde, zuetzako da. Niretzako, bale, ba, etxean jarriko dut hor. Bai. Apalen baten gainean. Bai, hori da. Bai, bueno. Osondo. Bai, ta? Ai ba, kasualitatez begira. Bi galtzerdi desberdinekin etorri zaigu gizona, baina... Zer izpiztatu gana izen. Bai? Ba, beti gauza bera gertatzen zai. Bai? Momentu bat izango da, bai. Oraintxe aldatuko dut. Bai, bueno. Aizu, eta... Elbi, gauzatxo bat. Bai.
Ia, tartean behin dutxatzen zaren, Bueno, agur izia. Bueno, momentu bat izango da, ez kezkatu. Bueno, taga... Arratxaldeon! Arratxaldeon! Baina ezinezkoa da, ez dute zer ikusten! Bazkezkatu, orentxe bertan konponduko dugu. Kasualitatez, hemen daukat zerbait zuretzako. Hori da. Sartu hemendik. Hauxe ba. Oraindik ez dute zer ikusten. Itxon pizka bat, etorriko da. Orain ireki haua. Pizka bat gehiago. Gehiago. Eta horrela, eta bat, bi, eta hiru. Orain ikusten duzu? Begira, Begira zenbat jende goian, behan, orain, hobeto zaude, ez! Nola ezet? Zer gaiz falta zait? Baina zez falta zaizu? Oskola! Oskola, hemen daukat, etxoen pizka bat, hemen daukat zuretzako, hori da. Orain sartu hemendik. Hori da! Kerrik asko. Esaiezun hor zaren? Ni? Zintzea? Ni, Lierni naiz. Lierni. Bai, Lierni. Barri usako dortoka. Zu ez dakizue, baina Lierni izugarrizko malabarista ba. Ez da? Berak malabariak egiten ditu. Ez da Lierni? Eta gaur, hemen Barakaldo, malabariak egingo ditu. Ez da? Ez! Nola ez? Ez! Baina nola ez? Nekatuta nago. Gauza bat ingo dugu. Txalo bat emango diogu animatzeko. Venga, bat, bi eta hiru. Txalo bat! Entzuten zea, txalo horiek zuretza dira. Nahi duzuenik enen galagariak egitea? Atira! Osondo. Ekarri dituzun ere trasteak? Bai hemen daukat kasualitatez begira. Hau zer da? Hau da zure jantzia. Jarri hau hemen. Txon pizka bat. Hori da hemendik. Hau ba. Horrela. Txantatatxan! Osondo. Eta orain, pilota. Malabaria, kontuz, pilota, zure muturrean jarriko dugu eta ekilibrion jarri behar duzu. Ados? Ba? Venga, ba, txe. Zer gertatzen da? Aurkezkena. Aurkezpena jakina. Bai, zuekin hemen Barakaldon, Lierni malabarista txalo bero bat. Txantatatxan! Osondo, bai. Tres, bat, bi, eta i. Baina Lierni, etzai ateratzen. Lehenengo adiz, etzai alteratzen. Nekatuta nago. Txalo bat emango diogu animatzeko, txalo fuerte bat, hori da. Nahi duzuenik berriz egitea? Bai. Atira. Ba, osondo. Berriz, hemen pilota. Ba, txe. Zer gertatzen da? Aurkezpena. Zuekin hemen, Lierni, malabarista, txalo bero bat. Txantatatxan! Ba, prez, guazen ba. Prez, ba. Bat, bi, eta hiru. Lierni, baina zer gertatzen da? Ez du lortuko. Ez desanimatu, Lierni. Ez lortuko. Txalo bat emango diego, animatzeko, hori da. Nahi duzuen igerriz egitea? Azken aldiz, venga, ba. Guazen, txe. Zer gertatzen da? Aurkezpena, bai. Zuekin, hemen,
Lierni, malabarista, txalo bero bat. Hori, guazen ba, Prest? Ba, prest? Ba. Osondo, Lierni? Osondo! Alde batik, beste aldetik. Osondo! Hori da! Txalo bero bat, Lierni ditza! Hase bat! Osondo, hori da! Baina Lierni, baina pilota pegatuta daukazu. Baina hori trampa hutsa da. Ez, tranka ez. Nola ba, trukoa. Txanek egiten du gezala. Se demontre, Txanek, se demontre. Eta orain, hain nekatuta nago. Ordua da juteko. Oiera jun behar dugu. Venga, guazen etxera. Hain nekatuta nago. Esan agur? Agur. Agur hemendik? Agur. Goitik ebai? Agur. Eta hemen ebai? Agur. Hori da. Pijama. Aizu! Zer? Itxale argia. Egia da, txumpizkat. Hain nekatuta nago. Hain nekatuta nago. Bilar arte, Lierni. Agur. Hori da. Agur. Hori da. Agur. Gauza bat esan behar dizuet. Zuek, etxean, galtzerdietan begiratu. Noiz behinka, espero ez ditugun gauzak sortzen dira. Agian, dortoka bat, edo elefante bat, edo dragoi bat. Ni etxera noa. Aldekatuta nago. Agur, Barakaldo. Adiskideok, zuen aurrean, aurtengo Frantziako turraren irabazlea! Aizue, eta non dira irabazle horiek? Zein izango dira, aurtengo Frantziako turraren irabazleak, Abraham Biton Olanoton eta Josebirri Belokirri. Ikusi nahiko nituzkenik bi hauek turreko aldapa horiek igotzen. Hasi bezilesteria lehertu ingo lirateke gainera. Eta gainera beste gauza bat. Zuek uste duzue badagoela munduan txiribitonen pixua aguantatuko duen bizikletarik? Ojo, guk ez dugu bizikletari behar, Hobe dugu, txirrista txingoa! Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Ziztu bizian, goitik behera, aldapa gora, izerditan, koska hundietan, saltokan abil, korrikanoa bide zabaletan. Txirriz, txirriz, txingo, txango, txungo. Txirriz, txirriz, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Ziztu bizian, goitik behera, aldapa gora, izerditan, koska hundietan, saltokan abil, korrikanoa bide zabaletan. Txirriz, txirriz, txingo, txango, txungo. Txirriz, txirriz, txingo, txango, txungo.
txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo, txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo, txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo, txirrista txingo, txirrista txango, txirrista txingo, txango, txingo, txango, txungo. Oso gustora egon bagara ere, bi astetan zehar, bagoaz hemendik, eta noruntz lasarte aldera, han izango gaituzue, eta telebistaz bada ere, han aurkituko gaituzue datorren astean, ongi zabit arte. Lasarten datorren astean! Hemen utzita gure adiskideak, hemen aurtxo eta gurasoak, hemen barre algara eta irriak, barre busatuta dagoak. Agur, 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 lasartera goaz. Agur, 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 gure barre busat. Agur, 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 lasartera goaz. Agur, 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 gure barre busat.